Goiener da kontsumo kooperatiba bat, da irabazi asmorik gabeko ekimen bat, eta batez ere bultzatu nahi duguna da argindar berriztagarriaren erosketa alde batetik, epe motzen, tarifa elektrikoaren bitartez, eta bestaldetikan epe ertainen edo epe luzen bultzatu nahi ditugu geure energi berriztagarri sorkuntza proiektu propioak. Green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, Green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, Green Sally down, last done start, gotta tell the ground. Goiener kontsumo kooperatiba bezala egiten duna da merkatura jun eta geure bazkidentzako argindar berriztagarria ziurtatuta dagoena zertifikatua daukena erosi. Gero argindar hori fakturatzen diogu geure bazkideari. Guk ikusi genuen Ipar Europan antzeko eredu bat zegoela, eredu hori izan milaka biztanle bildu elkarte baten inguruan, haien diruak, aurrezpenak, haien xoxak zorro batean jarriz, diru kopuru horiekin proiektu berriztagarriak bideratu, martxan jarri, parke eolikoan bidez, instalakuntza fotovoltaikoan bidez, hidraulikoan bidez, eta argindar berriztagarria sortu kooperatibistentzako edo bazkidentzako. Onurak, nolabait, garatzen baldin baditugu proiektuak geure lurraldeetan, geure enpresekin eta geure instalakuntzekin ari gara sortzen ekonomia berri bat. Tokiko ekonomia, tokiko baliabideekin. Ikasi dezakegu zaintzen geure baliabideak eta ekonomia tokiko proiektun bidez bertako ekonomia garatzen. Nik uste dut orain krisiak jarriko gaitula geure tokin eta orain pertsona aurrerakoiak aterako direla krisiari horri aurre egiteko eta behartuta gaudela gehiago pentsatzea, eraginkorragoak izatea eta asmatzea beste irtenbide, beste ekonomia eredu batzuk. Animatu nahi dut gizartea, geurekin parte hartzea erronka hontan. Energia gai estrategikoa da, ura beste gai estrategikoa da, elikagaiak estrategikoak dira. Orduan, jun behar dugu pixkanaka berreskuratzen aldain gainean gai horiek, ezta? Eta, Goienerren bazkideak aukera dauka hortan lan egiteko eta animatu gizarteari gurekin bat egiten. Left me here.